Euskal Herriko itzulian gaude, eta hauek kotxean doaz Euskal Herriko itzuliarekin batera. Txofer, Sebastian Dazazo, Irene Artetxek egingo du, papera. Kopiloto, Andoni Egaña, Jon Baiak egingo du bere papera. Hartzeko aldean, mikrofono eskuan, Arritxu Ilibar. Bentanila auge txita eta nioa izea dabil aizu. Buru txigia itzali zaita Andoni piztu zaidazu. Bururik gabe lasai egindet, onaino zurekin ruta. Baina bildurtzen hasia nago, dena ulertu dizut da. Kaixo estudio landa, jo eta gura, ez dakit ziur konek, alkoan ondo dikua. Andoni hau mala letxez ni imitatzen ari da. Zarauztarra hemen nago eta azpeitiarrak berrizkea. Zula saize ez da zure kulpa zumaiarra izatea. Txapazta txetxu estudiotatik, aidira azalpen eske. Sebastian ta Andoni mesedez isilik joan zaitezte. Ni piloto ta hau kopiloto itzulian azelotxa. Lehen uste nuen efektua zela helikopteroen hotxa. Iesi doan hori aurretik doa soberan. Zekerta, gera gaitezen taberna ontan denbora daukagu eta. Aurten bran denbran, sasoiztik ainta, desarrollotik anpolit, bere koñatan lenguzu batek whatsappen bidez esatik. Noiekin mareatzen naiz ez dakit zein den zein ara. Aupa indurain esaten diot paretik pasatzen bada. Wander bra hori nola dihoan, iruro gehi urte aurten. Kontauko dizut laska hotxikik zezan zion egun baten. Gure irratian porra daukagu, entzule asmatzen saia. Ola izolaren sagardotean bilagunen zatapaia. Ola izolaren sagardotegi hori aipatuta ola. Buru txikia dut Espainetan eta ni babadaiola. Ni bertsolari segi behar dezuk irratian berritxu. Aurten Santelmotan parrandako etzera egongo harritxu. Zer arraiotan kontatu dezu, enaizela joango aurten. Gaur parranda eta bihar lanera badakit biak egiten. Hau da giro txepela eta hau da alperri giro sanoa. Gasolinera bat ikusi dez pixea egitera noa. Konexioa mostera goaz, txetxu segizazu obe. Kontxo burua joan egin zait,
ni ez baina ez lokutore. Ene egainazuan kasartzen, oitura dezun bezala, denok konforme egongo gera lokutoro bat zera.